Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Albaikideren atala izanen dugu eta bertan Oier Usandizaga albaiteruarekin egonen gara. Berak eritasun baten berri emanen digu, pixka bat zein tratamentu eta barreman, eta baita ere, nola biltzan albaiteruak, orain ja udazkenean ongi sartuak gauden honetan. Ondotikan Anizaldera salto egin eta bertan Aitor Azkaraterekin Baztango herri eskola edo eskola herritarren inguruan solastuko zaigu bera, pixka bat urtea bukatzeko ze ikastaro antolatuak dituen azalduko digu eta balorazio bat ere egin nola doan proiektua, eta ondotik baita ere jauregia esnekien inguruan solastuko zaigu Aitor, badakizue ekologikoan lan egiten dutela, eta nola lan egiten duten, zertan dabiltzan kontatuko digu Aitorrek. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Elizondora joan eta Josu Sarobe albaiteruak ere zenbait gomendio emango dizkigu. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal honetan, Albaikideren atala dugu eta nirekin Oier Usandizaga albaiterua, eritasun baten inguruan solastuko da batipat, hala da ez, Oier, IBR eritasun bat, askorentzat ezaguna izanen da, beste batzuentzat ez, baina behietan ematen den eritasuna eta zuk azalduko diguzu hobekio zer eritasuna den, eta legedia nola dagoen eritasuna honen inguruan. IBR da rinotrakeititis infekziosa bobinan siglak, ez? Aspaldiko ezaguna da, eritasun bat urte asko damazkena gana duzte egiten, eta oso zabaldua da bai Europa eta mundu mailan, ez? Gaur egun nahiko kontrolatu dago, porque urte asko egin da presio asko bai txerto aldetik, eta jendeak ezagutuz pixkat oso gainean egon delako, ez? Pixkat ezagorri bezala, ze provokatzen duen, esan liteke, animali gaztetan, txekorro txikietan, zebaderotan, provokatzen duela sintoma respiratorioak, gure gripe bat izango balitzen moduen, baina nahiko arina izaten da, enkartzitu sukar batzuk, konsumo bajaera, pixkate gutxio gazten direta baina ez da eritasun grabe bat. Eta behia helduetan ekartzituna sobretoa arazo reproduktiboak. Abortoak, ezin erraldu gelditu, eta pixkate arazo reproduktiboak. Gaur egun ikustea manifestazio klinikoa rarua da. Nola egon den enbeste presio txertoegatik, pixkate abeltzainak analisiek egin ez eta positiboak kenduz, eta gaur egun signo klinikoak ikustea oso rarua da, eta gaur dagoen arazoa da komertzio arazo bat. Pentsa, Europan dauden behien 60% daude nolabait libre konsideratzen den edo erradikazio aktibo bat egiten ari diren herrialdetan daudela behien 60%. Orduan gelditzen da hor 130 bat daudela herrialde batzutan, adibidez Espainian, ez dagoela erradikazio plan jakinik edo ez dela pixkat bia jakin bat ematen, ez? Orduan gaur egun adibidez du nego duzu aragi saldu edo beiba saldu, adibidez Alemaniara, IBR positibo baldin bazara ezin duzu saldu, ez? Orduan gaur egun eritasun esango nuke sanitate aldetik baino gehiago da eritasun ekonomiko bat. Gero, bai aragie edo azienda bizie komertzioa asko limitatzen duena, ez? Orduan ez egite, alde hortatik erradikatzeko kanpaina bere xiren bat hartu dut esku artean, administrazioak edo, asmo da orain arte bezala jarraitzea. IBR-ekin aspalditik dabiltza estatu mailan zerbait egin nahian. Bakarrikan beti gelditu da asmotan. Azkenean kanpaina erradikazioetako batek ere diru asko suposatzen du, eta gero egon dire beti arazoak, esan duten, hasiko gara, urtero egon da rumorea, hasiko gara IBR kanpaina egiten, sortatu dire beste eritasun batzuk, adibidez, mingain urtina eritasune, beste eskandalo batzuk, beste eritasun batzuk saltatu, orduan dirua destinatu da beste eritasun eta IBR hor gelditu da beti nahi eta ezin hortan, ez? Aurten erabaki da 2008an, Espainiak erabaki du, komertziokia min hartzen aiderako, IBR-ekin zerbait egin behar dela. Orduan, esan dute berrez ere berdina, zerbait egin behar da, hasi behar gara, baina ez dago deus zuzena jarrita, ez? Orduan, momentuen erabaki den bakarra estatu mailan, da pixkat txertoak pixkat jartzea erabakitzea zer txerto erabili abeltzen bate txertatu nahi badu IBR. Hau da, txertatzea ez da obligatorioa, abeltzainek ez da obligatorioa txertatzera, baina gutako tekniko batek harrapatzen diogolako IBR etxean gomendatzen badiogu txertatzea, ja ezin dugu erabili nahi dugun txertoa. Ja estatuak esaten digu ze txerto klase erabili. IBR-en kasuan pixkat txertoakin sartzeko, jendeak ere aspaldik ezagutzen du badire bi txerto klase. Bada txerto bat, esaten dena no markada, deitzen dena, edo markada. Txertoa no markada delaik, zuk atzien da bat txerto horrekin txertatzen duzulaik, animali hori bihurtzen da positibo.
Orduen zuk, handikan demoraldi batera, nebauzu behi horri odola atera ikusteko, aberrikuloan baden iberre o desagertu den, animali guztiak izango dire positiboak. Ez, porque txertuak ingoizu markatu animalioi positiboa bezala. Orduan zuk ezin duzu behin ere atera inongo ondorioik ikuluan baden iberre, junden o nola dagon. Eta hortik sortu ziren iberre markada izaneko txertuak. Hoi da txerto klase bat, lehenkoko txertuakin konparatuz, gen baten delezio txiki bat egite diote, eta orduen gero, zuk horrekin bakunatuta gero, nebauzu odola atera ikusteko nola dagon, txertuak ez du interferitzen analitikan. Orduan euki izan dezake, imagen garbi bat zure ikulua nola dagon. Zein da eragozpena? Gauza guzti bezala dirue. Markatua beti kostatzen da gehiago markatu baino. Kasi esango nuke ez da doblea kostatzen dela. Orduan gaur egun estatu mailan erabaki dena da 2019ko martxo arte erabiltzen utziko dute bakuna markatu gabea, baina martxotik aurrera erabili beharko da por obligación markatua. Erabili behar duenak, ez da obligazio erabiltzea, baina erabili nahi duenak erabili beharko du markatua. Hori da, orduan poliki erabaki desberdinak hartzen ari dire, eta hoberena izango zen, erradikatzea guztiz IBR eritasun hau, eta lasaiago salerosketoiek egiteko. Bestetik, udazkenean sartuak, negu tankera hartzen du guraldiak, eta horrek esan nahi du, poliki ezin da etxealde erabiltzen hasiko direla, eta horrek beste lan batzuk ekartzen ditu, ez? Azkenean udazkenero bezala pixka eta aipatzea da, ikulu bakoitza mundu bada, ikulu bakoitza behitu beritasunak, baina nik uste bi manejo esgasi beharrezkoa dienak, ez? Alde batetin beti defendituko dut udazkenean, eta gero udaberrien erteeran enterotosemian kontrako txertua erabiltzea, hemen baskila bezala ezagutzen durak jendea, berdin zaio ze marka, ze etxetakoa, baina bai manejo hori egitea nik erabat komendatuko nuke, bai behietan eta bereziki ardietan nik uste egin behar den txertaketa kasi obligatorio bat dela, bereziki gero diestera eta pentsuekin alimentazio kanbio handi egiten den etxetan, eta bestaletetik desparasitazioa. Azken aldean gaur egun ere ikusten dugu kanpoa, neguen ez du hotzik egiten, pixkate gurraldiekin gabiltzen hasien, ez? Denbora oso umedoak udaberrien, orain idorteak, neguen ez du hozten, orduen ikusten dugu parasito karga ere, urtetik urtera handitzen nahi dela. Gero kanpoak ere geotazikin ego gaudez, sasiek hartuek, eta pixka parasituek geotak gehiago dire. Orduan, rekomendatzen dugu bai, oain dudazkenean etxerek hartzean, lehenbiziko lana bai izatea azien da desparasitatzea. Beti bezala gomendatu, askotan jendea deitzen gaitu telefonoz, ze desparasitare jarriko diot, o ze erabiliko dut. Gomendagarriena da, muestra bat hartzea, hortako ez du ez da albaitero joan behar, aski dute beraiek guante batekin, 4-5 ardiei kaka edo gorotza hartu, eta goante batean eta ekarri gure ofizinatara edo deitu, pasako geinak eske, eta 12-13 euron truke, oidala kostea bizkate analitika batena, esakto jakiten dugu ze parasito klase dituzten bereziki ardiek, eta horren arabera gero desparasitatu produktu bizkat espezifikoakin emaitzare izateko aliketa horrena. Bestela izara bizkat tiroak zerura botatzen, eta parean harrapatzen duzun zure etxean daun parasitoak, ez? Orduan dira, bi gomendio hie bintzat, bizkat, zuzango obligaziona, baina, bai oso rekomendableak. Gero handik aurrera, ikulu bakoitzak, ektiman txertoak, beste hainbeste txerto, edo historiek, hori da, pixkat ikulu bakoitzan arabera. Hori da, badakigu haziendakien osasuntxu ondare nahiko lan badela, ikulu aurrera ateratzeko, errentagarritasun bat izateko, beraz, are garrantzi gehiago, dugun haziendori, alik eta osasuntxuena mantentzea, eta albaikideko Oier esan duen bezala, gomendio hiedanak jarraitu. Eskerrik asko Oier, eta dugun egun zoragarri hau aprobetxatu, lanean aritzeko lasaiago, gero etorriko dire uriak eta izeak, eta beste modu batera arituko ezate. Eskerrik asko. Zuei. Bigarren atal honetan, anizera etorri gara, eta aprobetxatu seguraldi polita dugula, hemen gaude belagai baten ondoan, eta nirekin Aitor Azkarate, badakizu tarteka ere berarekin, pixka bat Baztango eskola herritarren inguruan solasten garela, eta Aitoria urtea aurrera baduie, eta ezakiz eskuartean ze ikastaro dituzue prestatuak urtea bukatzeko. Bai, hau azkenean sartzen gara, eta asmoa ginen asteburu mikologikoa antolatzea, baina, kusite aurten onjo gutxi atra dela, orai arte pinarraz gutxerra da, nik uste bertan bera utziko dugu. Eta pena da, zen aurten izan zen lemizko aldi, eta ginen ilusioa hori antzien eta tratzeko, baina nik uste dut ez zenez onju, ondoko uste deko utzi barko dugu.
Eta, bueno, bestetik ere beste ikastaro mota batzuk urtero egiten dituzuenak arrakastatsuak direnak jarraitzen dituzue egiten, ez? Bai, hoxe, bueno, intzen urtean hori da zerri mondongan ikastaroa, amaiurren izen zen, eta, bueno, nik uste arrakasta poiti zen zuela, eta urtenera jarraitzeko asma dugu, baino oinor ez dugu zaztu zetokiten nien dugu. Eta, bueno, gero ere izein dugu ibilbidea, hau da, toponia edo bertako, edo paraje bakotxan izenak ikesteko ibilaldi betzuk, eta alde batetik ginen da, bate Elizondo, bueno, berrotan zan bordan, eta bertzean izen, eta, bueno, anizko abenpin ja zehaztu dugu, izein de abenduen 8, eta, bueno, inguruen mainde ibilaldi bet, eta, bueno, aipetiko dire, bueno, paraje bakotxan edo izenak, ez? Eta horretaz gain ere bai, gelditzaiku bertze bat, ogi ekologikoan ikastaroa, hori abenduen izein de, eta hori udaletxekien batera iten da, bueno, kusko dugu nola atratzen den, eta, bueno, espero dut, hortara ere jendia agertzia bai. Eta beste aditu dut ere beste hitzaldi oso interesgarri bat antolatu duzuela, ez? Bai, hoxe, helduen hilabetean izin da, azaroan 24an, eta Josebo betorko da, eta, bueno, nik uste dut interesgarri dela, eta, bueno, espero dut jendeare hurbiltzea. Eta, bueno, bera pixketaitiko da landa ere muen eta nekazaritzaren etorkizunaz. Bera erran beharra da, Europako, bueno, kongresuan edo dagola, eta, bueno, bera, bueno, politikari gise, baina baita ere nekazari gise eta aktivista gise, ez? Eta, bueno, nik uste dut polite edo itxura ederra duela, eta, bueno, ez da bakarrik izin nekazari indeko, zeren bera baiko da nekazaritzan inguruen, baina nik uste dut ondorioak batuela gizarte guztien, eta, bueno, guztien dako erek izinde, hoi da, izinde azaron 24an, goizeko 11:00 arizkunenean, eta gero ere, bera Frantza denez, pues, bueno, izinde itzultzeko aukera, beraz, pues, bueno, guztien dako ereki da, eta animetu. Hori da ez, Jose honek azkenean esparru desberdinak ezagutzen ditu, bizi izan ditu, eta bueno, bere ikuspuntu ere garrantzitsua eta asko ikasi daiteke berarekin. Ere nahi nuke aipetu, bueno, itzaldi ondotik, inen dugule bazkarie, hau da, lemizko aldi igual nekazariek elkartzen garela, baina, bueno, nahi gino hori da, lemizko aldi hortan aliketa nekazari gehienak hurbiltzea, bai gazte helduta denak, adinekoak, eta nola paitere, pues, bueno, momentu goxoa pastea eta gure artean ere goteko aukero izetea, zen azken finean bakotxa geren bizia daukegu eta ez gara elkartzen ere, ez? Eta, bueno, nik uste dut, olako bazkari bet ongi etorko zaikule denei gure gauzetaz mintzetzeko, eta, bueno, gero antzinera behire, ondoko urtetan behire, kusko dugu ja jarraitzen dugun, baina, bueno, nik uste lemizkunten, jendia elkartzen garen. Eta, bueno, zuen eskola herritar hori aurrera jarraitzen du, eta ez da egite, asmentan zenituzten helburuak betetzen ari dire, ez? Bai, oida, lemizko urtean beti baizu beldur gehiago, ez? Jendea parte hartiko duen, baina, bueno, ikusten dugu gande urtean 100 lagun baino gehiago parte hartu zutela, eta urten ere bide horretatik daie, eta, bueno, asmoa da antzinera jarraitzea, ze, bueno, nik uste dute badirela batzuk bertze baino beki erratzen direna, guztietan bezala, eta ongi erratzen diren horiek jarraipen bat izan dute, eta bestea, pues, bueno, buelta bat eman marko zaio, eta idei berrik edo sartzen gan, edo ikastaro berriek sartzen gan, ez? Batez ere, interesa sortzen duten horien artean, ez? Eta gaia zaldatuaz, aprotxatuko dugu, bueno, Aitor zuek ere Jauregiako familia, aspalditxotik ja esne behi ekologiko sektorean lanean, esnekiak ekoizten ere, eta ez dakit ikustu ditugu hor, gu ere gibelkaldean behiak askilasai bizi direla. Zer moduz, joan dauda, badakigu turista asko biltzen dela baztanen, eta zuek ere Jauregian, aspalditxo hasi zineten bisita gidatuen afera horrekin, eta tope ibilizarete ez? Bai, aurten, bueno, antziko urtioketan bezala, eta aste zainduen bezala ere bai, jende deixente ibilide, eta, bueno, nizerat ere hurbildu dira, ez? Eta egierran, pues, bueno, guetako atera bide bat dela, eta, bueno, jendeak ere, pues, bueno, orokorrean jendea gustora atratzen da, eta guri ere ematen dako aukera, edo beraiei batez ere, hurbiltzeko, bueno, lemizko sektorera, eta, bueno, guri beraiei azaltzeko, ze garrantzi duen ez bakarrik guetako, baizik eta gizarte guztiendako, eta, bueno, nik uste dut beraiek ere sentitzen dute pues, beharrezko zerbait dela, naiz eta hiritatik urrunkusten den, baina aukera ematen dako pixket beraiei ere hurbiltzeko, pues, bueno, nola bizi den, ze garrantzi duen, eta azken finean, pues, bueno, ze garrantzi duen produktu bat erosterakoan, aukeraketa egiterakoan gauz bete edo bertze bat hartzea, ez? Ekologiko alorra hor dago ere, gizarte gerozta kontzientziatuagoa ez, ekologikoa zer den badakite, eta bueno, azkenean gauzatu behar da ez, erosketak azkenean gizartean bakoitzak badu zer esana, eta horrelako etortzen diren
konsumitzaileak beraiek ere ekologikoaren alde apostu egin ezkero ikusita ekologikoa nola azitzen den azienda, nola lan egiten duzuen aziendarekin, bat dator, ez? Normalean konsumitzaileen ikuspuntua horrekin, ez? Bai, egia da, lehenbizi hartan, bai gehiago azaldu hartzen, zertzen ekologikoa eta ze ondorio zituen edo, baina egia da gaur egun ja jendeak badakiela, orokorrean badakiela eta gutixago espliketu behar duzula, ez? Baina, azken finean da nik uste ere bai nekazaritza eredu bat, ez, ekologikoa edo hemen inguruen egiten dena, ez? Hoi da, behia kanpoan kusi, kanpoan bazkatu eta horrek batuen ondorioak, ez? Azken finean dena txukun mantentzeko, zuten kontra ere azken finean, ez? Zeharka ere lantzen da, bertan jendia ere herrietan gelditzen bizitzeko, hemengo kultura mantentzeko, da, baitu hainbertze bide, ez? Eta hoi da, azken finean ez da bakarrik erosten duzun produktua, baizik eta horren gibeleko aldean badiren gauz guztiak, ez? Eta, nik uste dut jendia pixka kostientiago gaten dela, eta, benpin ondoko egun betian erosketak egin barbali maditu, guk esten digun, azkenean erosteaz gauz beto bertze da ere bai erantzunkizun politikoa, ez? Hortan ere, segun zer erosketa egiten duzun, gero horrek ekarriko dituen ondorioengatik, ez? Zuek ere, ekologikora aldaketa eman zerutelikan, aldaketa bat inbartzen ere, eta aldaketa bat zen, pixka bat buru kopuru ere lurrari lotura onbartzen, eta ezagit, momentua da non ja, estabilizatu zareten, martxa hartu duzuen. Bai, egia da, lehenbizko urteetan gozatzen da, Zen azken finan guk ere behiak egierran barrinan gintun gautegun, eta gero ekologikoan hasi ginenean, ja beia poliki kanpora trabar gintun, ez, urteko sasoi batzuten, eta gusten dugu urtetik urtera batugun lurrek edo, ez dakit, produktibitatea edo handitzen nahi dela, ez, hau da, belar gehiago ekoizten nahi dela, ez, eta uste dut ere da, egiten den kudeaketan gatik, ez, eta gauz guztiok ikesten duzu urtetik urtera, ez, poliki, gaten zara hobetuz nola egiten den aldizkako, belai aldaketa horiek, eta behia ere erosoago sentitzen da, eta ikusten dugu ere bai urtetik urtera behiak aprobetxatzen dutela hobeki sortzen diren belar, azken finean belar guztiek gauniz ezberdin bada, eta behia ere gaten da hautetu zein den hobia, baina azkenean denborakin akitzen dute dena jaten bai. Eta ez egite esnea saltzen duzue, salmenta zuzen ere, eta baita ere, gasna egiteaz gain, esneki desberdinak ere jogurak eta barriten dituzu, ez dakit, produktuen aldetikan asentatu zarete, produktu berdinak egiten dituzue, edo urtero sortzen duzu zer saiatzen zarete ateratzen? Bez, momentu honetan darama urte batzuk berdinekin, esnea jogurre irabiatu eta gasna, baina beti baizu buruten, ez, zer ezberdine egiteko, ez, baina horrek ere batu lan batzuk eta momentu honetan probak egin ditugu, eta batzuk gelditzen zara gustorago, baina oraindik ere ez du jauz berrik atra. Eta, espero du denborakin ero zerbait berri ere egitea, ez? Azken finean ere, merkatu aldatzen gaten da, gizarteare eskaerak ezberdinek izaten dire, eta pixket ere gamar da egokituz, ez? Bai. Hor ere badire, beti ere eskolatan da jangelak, aurrak eskolatan bazkaltzea geratzen dire, ikusi da ez, poliki ere zonaldean, bertako eskolatik postu egiten dutela ere kalitatezko janaren alde, eta horien artean sartzen da, jauregiako produktuak ez. Ba, eskertzekoa da gainera guetako, ez? Bertako eskola omnitzek eskatzen dakute, eta horre guri, postazuna handien baten dako, ez? Azken finean, gure helburua baita alik eta hurbilena saltzea, ez? Ez du jauziten kanpora ematea, eta bertako jendeak ez ulertzea, edo, ez nahi izetea, ez gustetzea, ez? Bakotxa libre da hortako, ez? Baina, inguruko eskolek eta eskatzen dutenean, guetako, gure lanaren ondorioa, nabaritzen da, ez azken finean hurbil banatzea eta jendea orokorrean urtetik urtera deitzea, oide postazunik handiena, ez. Borra, Aitor, espero du udazken egu parte ere ongi joatea, esneko behiauek ere osasuntxu egotea, eta eta konsumitzaileak zuk esan duzun bezala ez bakarrik produktuaren alde apostu egitea, baizik eta bizi modu baten alde apostu egitea. Eskerrik asko eta beste bat arte. Esker mila ez naizuen artio.
Gurekin Josu Sarobe dago, Nafarroako Gobernuko albaiterua, eta Josu, aspalditxotik aditu du ez, geroz eta abeltzainak lan gehiago inbarko dutela ordenadoren bidez, papeleoak direla medio, eta alaxe da ez, badirudi, indarra hartzen ari dula gai honek, eta bai edo bai, horrela izango dela ez. Bai, ordenadore sartzen dire, gainera badire lege batzuk, obligatzen dutena baitera administrazioa gauza elektronikoak erabiltzeko. Orduan atera zen orden foral bat, erranez ja urriaren aintzinetik, lehenen aintzinetikan ezin zen zirela ja dokumentos de traslado eskuzko guiak errateko bezala emititzen banatzen al. Orduan hasi bertziela ja ordenadorez denak egiten. Azkenean epe bat utzi da, urriko hilabetea epe bezala, bino teoriaz ja azarotik aintzin ja gia guzik inbar dire ordenadorez. Orduan giak ordenadorez, batek esanen du, nik etxean ez dut edo ez naiz moldatzen, bulegora etortzen aldire, zuek ordenadorez egitea, baina horrek suposatzen du koste bat, ez? Diru koste bat, ez? Bai, dena badaitu bere aldeak eta bere kontrakoa, gauz ona izaten alda, jendea ordenadorez zitekin, baina hau ja aspalditen altzela, ez da zertaz etorri beharrunet, beti bueltaka, denbora galtzen da tauta hori, ordenadorez eta mobilez, bi aldetat egiten aldire. Eta bertze batzu, kesia, adina dutela, ez dutela entendituko, eta haben nola inberra duten beraiek. Orduan, jendea iten altu bi gauz. Torri ofizinera, beti bezala egitera, baina hori bai kobratzen da, eta edo bertzenaz, iten aldute, aizten horren dugu ordenadorez, beurek, edo bertzenaz ematen aldute representazione bertzen horbaitere egiteko. Izaten alda, familiko edo zein, edo tratante bateri, eta bera tratanteak, edo zein enpresakoak sartzen alko da orduan. Ordenadorez beren izenean, ganaderoen izenean. Azkenin hori da helburua. Eta jendea poliki sartuko da. Horretan ere, denbora zuk diozun bezala, bazkinan denbora asko aurrezten da, norberak egin ezkero. Bestetik ere, Europako pakeko diru laguntzak hor daude ere ez, eta badirudi, poliki beste diru laguntza bat kobratzen hasiko direla orain ja ez. Bai, aurten ja hasiko dire 2018ko pagoarekin, oen momentuz ja hasi dire pagatzen erdia, lurraren subentzioen erdia, izaten da pago berde eta pago basiko, azken finean lurraren subentzioa eta erdia ja pagatu dute gehienei. Bakarren batei, bakar batzua igual, balin baute inspezioen edo horrebizioen bat, igual gibelatuko zaie, baina orokorrean denei pagatu zaie, erdia. Gero aurrera gotorko ere besteak. Bai, horrengo hilabetean, azaroan lehenean edo hasiko da bertze gainekoa, lurrarena, eta pentsatzeu gero abendu aldera edo hasiko dire behien laguntzekin, behi pintoa, behi gorriena, eta gero xo ardiena, gutxi gora bera. Orokorki nekazari eta beltzainak zer diote, paken diru laguntza hauetan, beti joan dire aldaketak egiten, nahiko konforme dago jendea momentuan dagoen baldintzekin eta edo zer diote? Bai, uste dut orokorrean nahiko konforme daude, laguntzak desde luego beharrezkoa dire, por desgrazia ala da, eta eta jendea azten da solasean, eta aidar revizione urrengo pakerako, oinikean bertze urte bat edo biendako gauzak dauden bezala garantizatuta dago, eta gero berri segituko da pak, murriztuko dutela, 1/3 erraten dute, olako murrizketak igual ez diren abaritiko hain bertze, ikusiko da, oinika negoziazionetan daude, eta ez da erabaki jeuz ere urrengo pak nola geldituko den, baino ez dakita honi zaldatuko den, baino hartzen zuen, oinikan ez da jeuz zero ertena. Askok behartu daude diru laguntza hori jasotzea ez, azkenean inbertsioak inbar direla medio edo dena delakoa, nahitan egizkoa dire momentuan. Bai, batzutan pixka tristea da, kusten duzu numeroak deklarazion da rentan, eta azkenean, enak azaritzatik hartzen dena, da azkenean mugitzen dutena pentsuan handik eta mendik, eta orduan garbi gelditzen dena, hauniz kasutan, subentzionak izaten dire, orduan gaur egun gauza dauden bezala, subentzionak beharrezkoa dire, eta orduan logikamente jendea behiratu behar du ongi, laguntzak ez galtzeko, eta gauzak ongi egitea, zen erden duguna, benefizio bakarra, hau da. Eta bukatzeko ez dakit eritasun aldetikan da, zozera ditzen da, dana kontrolpean dago, nola dago hazien da? Orain kezka pixka sortu zego, igual jendea haitu izan du, peste porzina afrikana, leheno Polonia eta alderdioetan ziren, eta saltatu du Alemaniak eta agertu da Belgikako basurdetan. Horrepatu du alertan Europa guziei,
eta batez ere kanpoan ibiltzen diren zerriei. Jendeak asuman bardu, oain arte beti haueski eta tuberkulosisekin kezkatzen nahi ginen, orduan kanpoko zerri horiek kontrolatuak izan behar dire. Desde luego, hobedak ez kruzatzea eta ez ukitzea bat ere basurdekin, eta logikamente neurri bakarra hortarako da barnean txikitzea. Teoriaz obligatorio da, baina eskemendik ja biegunetara nahi eta nahi ezkoa izanen da neurri fuerteak hartu txeko zerriek basurdekin ez nazteko. Batez ere, oinikan gaitza hori basurretan dago eta basurdea konsideratzen da animal silvestre. Bino, horti, pasatzen bali bada zerrietara, ja, pasatzen da zerrietara eta ja sartzen gara zerrien industriarekin. Eta Nafarroan, edo estatu mailan agertzen bali bada zerri bat, gaitz horrekin, igual mozten aldire frontera guzik eta merkatu guziek, eta orduan prezio baten alda lurreraino. Osea, ez da bakarrik hemengo zerria, bai, baina hemengo zerria, da azkenien zerria, Nafarroa izten alda, estatu mailan izten alda, eta hor diru haunitz, eta lanpostu haunitz muitzen dire, orduan batzutan tonteri bat maten duna, ekartzen altu ondorio serioak. Hori da, orduan badakizue, gomendioak jarraitu, kasu egin Josuri, eta besteak esaten dutenari ere, zerria kontu barrenin edo posible den einean, eta gaitzik ez den peste porzin afrikan hori, ez den agertzen, eta seinale ona izanen da hori. Eskerrik asko Josu azalpen guzti hauek emategatik, eta beste bat arte. Bai, horte bai. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta paraje zoragarri honetatik, aztango begiratokitik, agur esaten zaituztegu eta eskerrak eman nola ez gurekin astero hor egoteatik. Mila esker eta datorren saio arte.